Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi. Gaurkoan, datorren urriak 21 ospatuko diren hauteskundetarako Euskal Herria Bildu koalizioak Gipuzkoarako dituen programak eta hautagaiak ezagutzera etorri gara. Euskal Herria Bildu koalizioa beste eredu politiko eta ekonomiko baten alde lan egitera iritsi da politikara. Ezkerreko ikuspegitik gauzak beste modu batera egingo dituzten pertsonak bildu dira bildun. Beste eredu bat martxan jartzea beharrezkoa da eta horretarako proposamen argiak daude. Herri ekimena, desberdinen arteko elkarlana. Azken finean, herrigintza, hori da herrigintza, politika egiteko beste eredu bat. Herri ekimena eta erakundeak uztartuz. Batzen gaituenetik, auzolanean, bakoitza dagoen tokitik, bere ekarpena egiten. Parte hartzean oinarrituta eta pertsonak ardatz izango dituen behazain Goierri eraikitzeko. Koldo eta bere taldea udaletxean ari dira lanean. Eta eragile sozialak eta gainerako herritarrak kalea astintzen, baina guztiak herrigintza ari dira egiten. Herrigintza auzolanean. Gernikako akordioa bidelagun, pertsona guztien eskubideak errespetatuak izan daitezen lanean ari gara. Tira eta tira. Salbuespeneko legedi guztiekin bukatzeko. Preso larriak kartzeletatik ekartzeko. Parot doktrina bertan bera usteko. Azken finean, euskal preso politiko guztiak Euskal Herrira ekartzeko. Eta horretan ari gara, sufrimendu guztiak aitortuz, biktima guztiak aitortuz eta erreparatuz, ez egoteko Euskal Herrian lehenengo eta bigarren mailako herritarrik. Estatua geldirik dago, gainerako alderdiak geldirik daude ezegituz. Hori bai ezegituz, baina hau ez da momentua ezegitzeko. Hau momentua emateko da. Egiteko da, hori delako bakarrik bidea, elkarbizitza, guztion elkarbizitza eta guztion bakea lortzeko. Gauzak aldatzera etorri gara. Euskal Herria eraikitzeko proiektu sendoa daukagu, eta egiten ari gara. Hori da importantena. Egiten ari gara. Euskal Herria Bildu osatzen dugun gizon emakume guztion marka egitea, akordioa eta herri proiektua dira. Batzuek, betikoek, independentismoa galeraziko duen markoa Europar batasuna dela esaten diguten arren, Europatik azken egun hauetan askatasuna eta independentziaren haize freskoa heltzen zaigula ikusten dugu egunero. Akordioa eta errespetuan oinarritzen da atzo Eskozian lotu zen hitzarmena eta berriz diot gure miresmena eta enbiadaren aurrean. Eta horrela izanik ere apur bat tristea dela aitortu beharrean nago, zen eta atzo Eskozian gertatutakoa, atzo Eskozian sinatu zena da normalena. Atzo Eskozian gertatutakoa da demokrazia eta da oinarri normala izan beharko lukeena. Ez Madrid eta Pariseko gobernuen inposaketan oinarritutako jarrera. Europan normalena demokrazia da, guri bestelakoa tokatzen zaigu. Ez da lege kontua, legeak gizartearen nahiari egokitu daitezkelako, legeak gizartearen nahiari egokitu behar direlako. Demokrazia kontua da, eta lehen oraintxe esan dudan bezala, zoritxarrez, Espainiak gabezi izugarriak ditu maila horretan. Giza eskubideen errespetua arau nagusi eta izango den, eta zentrala izango den Euskal Herriko errepublika bat sortzea nahi dugulako. Beste eredu bat Espainiarrekin konparatzea ez daukana. Pertsonak dira eta pertsonak direlako Euskal Herria Bilduk proposatzen duen kudeaketaren politikoaren oinarria. Pertsonak dira gure esfortzu guztiaren oinarri eta helburu. Eta horretarako beste tresna desberdinen artean, erakunde publikoetatik sustatu behar ditugun beste tresna batzuen bitartean, zerga sistema edo fiskalitatea oso garrantzitsua da. Zerga sistemak hezkuntza, osasungintza eta bestelako zerbitzu guztiak ordaintzeko dirua ematen digutelako. Euskal Herria Bilduk gai horretan ere proposamen zehatza badauka eta Gipuzkoan jada hasia gara bide horretan lanean, beti ere, eta hori azpimarratu behar da,
PNV eta PPren kontrako jarrerarekin.